Bueno, oinkariak taldeak, zeraman urte batzuk nazioarteko krosa hasi ginenetik antolatzen, herri krosa antolatu gabe, eta bueno, udalarekin hitz egiten, pentsatu genuen garaia zela herri krosa berriro berreskuratzeko. Azkenean, nazioarteko krosa bihurtu da, kros oso potente bat, elitekoa, eta nahi genuen Amurrion beste kros edo herri krosa bat antolatzea, herriarentzako, jende popularrarentzako. Eta bueno, berriro bueltatu gara Amurrioko erdialdera. Eta gainera, kutsu solidario bat emateko, aurten Espainiako Autismoko Fundazioarentzako jasotzen dugun diru guztia beraientzako izango da. Eta horrela ematen diogu bebai aukera hemengo Amurrioko herriko plazan egoteko, hitz egiteko sindromeari buruz, eta horrela pizkatxo bat hori bultzatzea.